zigarren puntua. Betebeharrak aitortzea, punto número 6, reconocimiento de obligaciones. Gai hau, ekonomia eta ogasun batzordean ikusi zen, este tema se trató en la Comisión de Economía y Hacienda. Bueno, printzipioz gai hau batzordean landu egin izan baita ere, ez dakite berta, ez da beratzi txarra, zerbait okasun esateko, ez? Teresa, Josu? Bale, boskartu ingo dugu. Zigarren puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak, eta abstentzioak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado. Beraz, gai hau.